Y para la uno que venga vuelta, Banixe eta maikagarren saioa. Eta, bueno, ikusiko dugu egiten dugun gaur. Ez dugu uste goza askorik egongo denik, hau ikusten dugun nora demonte funtzionatzen duen. Egurreko reserva txarra gaude, herramienta gutxi, hori arrazo itzela da. Lamentak behar ditugu, egurra ere. Claro, gaude, hau erakitzen gogoratu, gelditu genuela egurra batu zezaten. Beraz, bueno, hor da biltzaten, hemen daukazio zer oraindik, hemendik ere. Eta bueno, eta hemen nabil, jakin dezazuen bitxikeriz edo kuriositatea deko zuen, selektibitatea gainditu nuela, kendu nuela erditik eta azkenean bat nagoera neu ere udako oporretan jada. Bazen garaia mekauen la leche gogoak nituen, edo nor bezala udako oporrak ja, mekauen la leche. Eta bueno, hemen egin nabil gauzak prestatzen, zuzeneko bideoak egiteko eta lako gauzak egiteko, pixkanaka, fragmak berriz jaitsi, fragak berriz egiten, eta lakoak. Beraz, lasai alde horretatik. Eta bueno, eta kontatzea gustoko izango nuke. Beste egunean ikusi nuen komentario bat aurreko bideoan, eta benetan galdera bitxia iruditu zitzaidan. Galdera izan zen, zergatik UPV-ak ezaukan antzerkia eta antzerkiaren inguruko arlo guztiak, zinema, telebista eta abar, lotuta eraikiz unibertsitate bat. Eta benetan galdera bitxia iruditu zitzan, eta eman didana egun hauetan zehar bueltak neure buruan ez, eta jode, egia da UPV-ek egingo balu hori jendea izango luketela, gainera haien zuzenean, bale? Orain bat dago batxillergotik unibertsitatera, eta gero ja, UPV-ak ez, ja gero telebista, behin lan eginez, kontuan hartuta lan egingo zutela eskutik, bai batxillergo horretakoak edo, batxillergo hori, eta bai Euskal Telebista, izango lukete aukera hartzeko batxillergoetako jendea, bai telesaiak, bai programak, bai hainbat gauzat egiteko, eta gainera ez bakarrik hori da, hemengo jendeari lan ematea, lan ematea alde batetik, eta gainera, esperientzia ematea, nahiz eta gero igual beste gauza batzuk egitera joan, hemengoi esperientzia ematea. Ateral dituzula, bekarioak izango balira bezala ere, gainera hor laguntzen lanaren arabera, antzesle, kamerak edo guionista edo lakoak. Eta jode, egia da, zergatik ez dut egiten? Hainbat buelta eman ostean, eta pentsatuz eta jode, beste pertsona batzuekin hitz egiten, batzuk diote, diru kontua izango da, hau da, teorian krisian gaude eta teorian diru falta dago, ez dago dirurik. Ez dut sinesten bez hori izango direla. Gertatzen, ziura aski, nik badakit eskutzen eta teorian Euskadi badituela bere kompetentziak, ez? Bere momentuan irabazi zituen kompetentziak zera. Eta bata izan zen hezkuntza, ez? Baina alandaren ikuste dut gauza totalen ezin dugula askatasunez egin gauzak, eta beraz, hainbat gauzaren Madriletik datuzte inposatuta. Nola selektibitateko azterketak adibidez. Orduan, zer gertatzen da, nire ustez, Madrid edo esaten diola ezetxe edo, zeura, ez daukat inolako ideiatik bez. Igual nago ematen kriston ostia gauzan kontra. Baliteke, igual izatea, beste alde batzuetatik egotea inposaketa nagusiago bat eta esatea, ez. Ezin duzue hori egin. Baliteke, ez dakit gogoratzen du. Bainer, bale.
Beste batzuk diote diru falta, benetan. Ez nago oso ziur benetako diru falta izango denik. Ez nago guztiz konbentzituta horretaz. Izan liteke, baina ez nago oso ziur. Beraz ere, polita izango litzateke zuen komentarioak edo zure ikuspuntuak ere hemendik agertzea edo zuen usteak zergatik ez duten olako gauzak egiten benetan ondo etorri aldirera gainera. Orduan, joan komentatzen behan komentariotan eta zuek esan zer uste duzuen. Nire ustez da ez dute nahi edo beste alde batetik inposaketa bat nagusiago bat datorrela. Eta ez dut uste izango den diru falta zen eta adibidez duela biredo hiru egun agertu zen egunkarian Araba edo Nafarra, ez dut goratzen zein izango zen, bera bakarrik ordainduko zituela zor egiten zen 20.000 euro edo horrelako zeo zer. Eta esaten duzu, joder, benetan dagoela hemendik diru falta, benetan. Pentsatzekoa da ia benetan diru falta dagoela horren ostean. Eta zugaratzen zalor pentsakor, benetan diru falta? Benetan, de maina. Bai, hombre. Eta zuko horretzen zara pentsakor, benetan diru falta? Zuek uste benetan hori dela? Baina, batzutan izan daitekela, ez diote zer, baina, nor daki benetan zide, nor daki. Beraz nik uste dut ere, polita izango litzatekera zuen ikuspuntuak edo zuen usteak behan komentariotan egotea. Ba ikusteko eta konparatzeko besterik ez, hau da, konparaketak eta bar egokiak direlako. Besterik ez, non dago harria. Harri pizkat salduko dugula ere, hemen, eston. 60, 80. Harria sobran deko gula, kagula letxe. Txika izan bat deko gu jarrita. 60, bale, primero. Badakote gurra ez, badaude hor, ikusi dut hemen lehen, agurra batzen. Gusten, baina ez da heltzen egurra orainik. Bale. Momentuz, bagoaz pizkanaka, ez dakit zer egingo dugun berez, behitu badagora maregur, badago hortik banatzen, eta bar. Primera. Gero egingo duguna da, ja egurra sobran dekugunean, hau eraikitzen bukatu. Eta hemen daude bi builder sobran daudela, utxeko ditugu hor. Momentuz. Ba, holako lanetarako egokiak direlako, jende hori, bale? Osa, lau erander dira holako lan simpletarako joan batu eta bat. Momentuz bat burdin deko guen mendik, momentuz soberan deko gura. Gauz hori primera. Daude hor aliketarinen erramentak sortzen. Hamar ditugu bederatzi, pizkat eskaz, hor daude pizkanaka. Errekuperatzen dugu gogo eta malau, gehiegi daude. Taka. Hortxe. Beste haularen bat, ondo. Errotzen dugun erramenten eta egurraren salbatzen. Baitu justo, baldin eta badator erramentekin, oiazko gehiago. Baditugula oiazkoak. Eskatu aldizkiogu beste animali batzuk eta prestatu behiak adibidez eskatuko dizkiogu. Holan, zaituko gala hauetako beste bat prestatzen aldugunean, hemendik edo, ez dakit, hemendik edo non baiten. Eta holan, behiak izango ditugu, behitu. Behitu, badeko gu egurra, lau erraminta. Venga, animo. Horra badagoela. Animo. Erraminta bat. Tools badakit, gaude jota fuego lanean. Bi daude erraminta gabe. Egin alduguna da gainera urte honetan ez landatu janaria soberan
dugulako. Zaiatuko gala... Olako arazoak eramaten dute, poblazioaren deklebera, oza, poblazioa bera egitea. Eta beraz gero, atera behar izatea aurrera, eltzan abantu bat non hainbat hil egiten direra, zein azkenean jadeko zula gauzak soberan. Beraz, bueno, olakoak gauzak beltzen bezaizkizuek, zaiatu behar dizarete, realmente arazoak konpontzen gauza hauek aurrera eramateko. Nola, batzutan hauetako beste bat ere ekiz konpondo egiten da, beste batzutan ez. Eta daude herramientak ikusten, daude bi herramienta gabe, taska eramaten ari dira. Horiro herramienta, primeran bat garatuko zaigu, hor daude hor jota fuego, burdinarekin, egurra badago, hemen mosten daude. Beraz, primeran jarretuko ditugu beste zonalde etxo batzuk mosten. Harvest primera de herramientakin hor urra hor eskaz jota fuego urrarekin sortzi, 6 herramienta, lau falta, pertson faltan dute herramientak gabiltza gora bera pitinka igual egin barko geneko beste bat baliteke beharra izatea. Eskarra ez da heltzen ez egunera, baina bueno. Gertatzen dena da hori, egur falta gaudela, honetan ere badula egurra jetxeko ditugu, egunera. Eta klar, hau ere behar duten ez egurra ere, kontsubitu egiten dute egurra. Hor dago arazo ere. Gero bada egiteke, zuek komertzioa egiten duzunean batzuk esun hartzea ereikagai batzuk edo ez izatea presorik aientzat. Baliteke, kontu zil horrekin ere. Ez eta komertzatu alakoekin. Bale... Animo... Segunda leche... Biltzala erramentekin. Gora bera, bost herramienta faltan joango zaigu poblazioa bera, benetan. Espero dugu konpontzen herramienten arazoa, poblazioa bera egingo dau. Tari nabarituko da, gutxi bat dugu ziurazki. Janari produziak bera egiten dutenean, hori nabarituko dugu. Benetan dinotxoten, nabaritu egiten dela kopillo bat daudenean, hainbat pertsone herramientak ez dituztela, adibidez. Herramientekin teorian produziak gora egiten dutelako eta bar. Hunter Archery de Hunter, baina Hunterlak ditugu sortzi primeran. Bale, claro, automatikoki hori da. Gainala boranderak badituzue, bat hiltzen den automatikoki tokia hartu egiten du. Beraz, primeran. Zamen behitu zei eta zei justo. Baditu gore herramienta... Eta hau zer egiten du, ez dago hemen inor, ez ezer. Ez dut ulertzen honen funtzioa. Ez ezer bostuz. Ja, baina... Hor gaude jota fuego aliketa lehen. Badeko egurra, orain badago adibidez egurra soberan, orain bai hasiko direra jota fuego produzitzen, herramientak produzitzen, eta orduan izango da pizkat arazoak konponduko dugunean. Orain egurra dagoela ikusten hasi gara herramientak soberan izaten, hor gabiltz orainik lau, bost, zazpi ikusten. Hor daude pitinka orain dekogula egurra soberan, orain ja konponbide hau ikusten duzen nola batzutan ikustea laguntzen du. Oto, eta gainera uda honetan ondo konponduko gara
landatu gabe, negunetan ondo konpontuko gara, janaria soberan dekogula, gainera lan lurrak deskantzatu egiten dut ere pizka bat, hori ere nik uste dut egokia dela. Eta, komentatu dut. Ikusiko dugu datorren zaien egiten badugu udala edo ez. Egitan ez du asko merezi udala egitea, baina, ikusiko dugu egiten dugun edo ez. Zer da, pastu. Klaro, hauetakoak. Zaitu behar dugu gara ere hauetako beste bat egiten, baldin eta badator komertzialari hori animaliekin izateko. Eta, udala igual urrengo saioan edo egingo dugu, ikusiko dugu, ez dakit non gainera non egingo dugun, hemendik edo ikusiko dugu. Saiatu behar gara hemendik kalea egiten eta hemendik jarraitzeko gauzak eraikitzen. Eta nik uste hau izan dela gaurko saioa. Ez dago gauza askorik komentatzeko bez? Uda hona izan, nik hemeniko gona saioak egiten, zuzenean egiten, eta bar, eta guztoko izan baduzue, betikoa badako zuzen behar duzun, eta azter gabe lagunok, urrengur arte,